Unibertsitate batek aurrera egiteko behar ditu estrategiak, behar ditu baliabideak eta beste hainbat gauza. Baina azken batean bere indarra pertsonengan dago. Eta Huesiren historiak argi erakutsi du hori. Proiektu hau pertsona askoren lanaren, ilusioaren eta konpromisoaren emaitza dela. Gaurkoa, beraz, etorkizuna eraikitzen jarraitzeko ospakizuna da. Fakultate, kooperatibo, feminista eta euskalduna gara, gizartea eraldatzeko lan egiten dugu, elkarlanean eta erantzun kidetasunez. Egin dezagun bidea, elkarrekin eta elkarlanean. Zorionak bihotzez, mendeerdi honetan Huesiren parte izan zareten guztioi eta eskerrik asko zuen ekarpenagatik.